Gabon, Gernikako jaialai pilotalekutik, gau magikoa bizi izateko esperantzan etorri gara zestaren katedralera. Zergatik gauza asko daudelako jokoan eta gauza asko daudelako ikusteko. Esate baterako, Winter Serieseko lehen da biziko finala horrekoa gaur jokatuko dutela, Goikoetxeak eta Lekerikak, Johan eta Lopezen aurka eta finalerako lehen da biziko txartela gaur banatuko dela. Bestetik, azken urte luzeetan aurrelari onena eta atzelari onena izan direnak, erritarrak biak, zumaiarrak biak, azken aldiz, gaur jokatuko dutela elkarren aurka. Ibon Aldozabal, Gabon! Gabon, Inigo. Osagai, asko gaur ederra izateko. Bai ez, Winter Serieseko final aurrekuek, partido dar bat aurretik, zesta puntako haundibi elkarren kontra, sentiego haundixaz ikusteko rebisek, eta egiz esan gau edar bat aurretik, espero da. Goiko eta hauek, lehen da biziko gelditu dira, euren multuan, besteak bigarren, beraz, elkarren kontra ez dute kokatzeko aukerarik izan, baina Goiko eta Leke partida biak irabazi dituzte, set guztiak mendean hartuta gainera, beste partidua galdu dute, baina aurrekari horiek gaur behar bada ez dute zerikusirik izango emaitzaren. Bai, ez, egiz izan, bai, Goiko eta Leke oso ondo ibili di, errez ibili di, bestie ba zailtasun gehitxu eukidabe zailkatzeko, baina ja, final aurreku edi, aurretik indakuk ez dau balixo, gaurkuek balixo dau, eta finalera zailkatzeko, bai batak edo bai bestiek, lan hona emiko dabez, partidu gogorra da. Hane, burua mendieraz, Gabon. Gabon, bikote. Bueno, jendea pixkanaka urbiltzen hasi da. Bai, gaur sekulako giroa daukagu, izan ere, 6 minutuan agortu ziren gaurko sarrera guzti guztiak, orain arte jokatu diren jardunaldi guztietan sarrera guztiak agortu dira, hau da marka eta gaur giro berezia nabari da. Kampoan ilara luzeak ikusitugu, eta batez ere jendea, Goiko eta Lekeren alde, zergatik Leke herriko delako, kamiseta pila bat ikusi ditugu jende asko eurak animatzeko prest, eta Goikoren azken partidetako bat izan daitekelako, beraz, osagarri guztiak ditugu aurkoak bikaina izateko. Zigarren finala aurrekoa, datorren astelenean izango da, eta bertako protagonista batzuk biltzat ikusi ditugu. Bai, aurrez izan direlako entxeatzen, izterritan blai amaitu dute, finala bai litzan, dena eman da, aukera guztiak baliatu nahi dituzte, maila onenean heltzeko. Zengo da hori, gaur, lehen da biziko, final aurrekoa, festa, asterado. Zioten lehiaketari lau gelditzen dira bizirik, zortzi pelota diberaz eta lehen da biziko laura gaur ikusiko ditugun hauek. Imanol López, atzendari handia, azken urteetako onena, urte batzuk baditu oraindik aurretik, baina lehen aipatu dugu moduan gaur jokatuko du, azken aldiz bere adiskide eta aurkari izan denaren aurka. Elastiko hori zuzatuko dute Lohan Sorozabalek eta berak Imanol López da kantxa zapaldu duen lehen da bizikoa. Hane murua mendiara ezek esan digu Herriko semearen alde eta Goikoren alde izango direla hemen zale gehien txuenak, baina zarantzarei zanez partida ona eta tanto ona egiten badin da dituzte. Jalo sorta ozenak entzungo dituzte da Gimili eta Muzioen pilotariak, Johan Sorozabalek eta Imanol Lópezek ere. Oso goiz etorri da frontoira aitarekin eta Gorka Anaia ere ikusiko dugu urduri ondo dira, ez dakit zein gehiago kantxan arituko dena edo kanpotik ikusiko dutena. Bai, danape urduri da seguru gozatzeko goguaz. Unai Lekerika iaz kanto bakar batez gelditu zen sari handurik gabe, aurten hirugarren ahaleginean ahaleginduko da Goikoetxearekin batera txapelketako azken partida jokatu eta
sari potoloa lortzen. Berarentzat, horia izango da goikoren azken partida berarekin jokatuko duela. Bai, ez, gaur izen edo hirugarren, laugarren postu edo finalea izen, goikokin jokatuko da azkeneko profesionaleko partidue unairekin. Alkarreaz jokatute daz, munduko kopa be alkarreaz irazitxe daz, oso ondo eruten di eta seguru oso berezitxe izango da. Iñaki Osonako Ikoetxea azken aurreko partida izango du. Azkena gara ostegun barru hirugarren eta laugarren jokatzeko lehiara etortze egokitzen bazaio, edo bestela otsailaren 18an final handirako txartela eskuratzen baldin badu. Maukoia gaiak hemen Ibilbide hobea egin dute Goikok eta Lekek, baina edo zer gertan diteke gaurko final aurrekoan. Oso pozik, semifinaletan aulako. Barruan gaude eta hori zen hasieran nahi genuena. Mínimo semifinaletan nahi genuen aldo. Hemos conseguido el objetivo y ahora hay que preparar bien la semifinal. Emaitzak ematen du oso erraz izan dala, baina kostatu zaku lehenengo seta irabaztia, suerte eduki deu, eta bigarrengoan ba, gure erritmoa markatu deu, eta bosgarren tantoa nahiko komodoa jatu da. Baiek irabaziko bazuten partida erabat aldatuko zanot. Iñaki asko katzie, ba, izan erreza da beti, asko laguntzen dut kantza barron ikusten da komodo gabizela, eta momentuz ba, lehenengo ba, iru partide, ba, ondo jundia. Hemos visto en los tres partidos que podemos estar aquí y parar aquí en el mismo set y no es bueno, entonces hay que trabajar en este nivel. Bai, hemen ez dago sufritu gabe irabasterik, gure lanak egin ditugu eta orain espero gaur egindako guztiak eta torneo guztian zehar egindakoak hor geratzea eta semifinalean gauza hobetu egitea. Johan eta López alkatu ezkeo, ba, nik usten dute pelote asko tokatuko zakula egitea, zoa, bi pelotaiak dira pelote asko sartzeuena, ez dut uste remate asko ongo dala, nik uste tantua dominatu eta oso komoda dokasunean orduan zeiatuko gala errematatzen. Denbora pixka dauka preparatzeko semifinala, opera gaiatu egun horta. Hain ba, semifinalako gorrenko guz, eta ojala, final deltzen garen. Amets bat izango zen, beren azken txapelketa, Winter Series batereko txapelketa batean. Eta final bajo lasti Iñaki baz, ba, bueno, ez da nahi izango zen. Eta zeiatuko nahiz, ba, aldeten maila ikonen amaten kantxan eta preparatuta jartzen. Garbi daukatena da Goiko eta Leke daudela. Leke txekoa eta Goiko ba, bere azken txapelketan idabazteko gogo horrekin. El partido va a ser de quitar la pelota a Goiko, dominar el tanto como siempre estamos intentando de hacerlo y rematar cuando tengo la pelota y va a ser la táctica. Ikusten dut partidoa oso zaila izango dela. Me gusta esta presión y el semifinal va a ser lo mismo y vamos a ir a 100% para ganar. Iruna partida jokatu dituzte orain arte, bataz besteko datuak gautxe dira. Goikoetxeak 6,7 tanto egin ditu partiduko, gehiago 11,3 Johan Sorozabalek, galdutakoak berriz, 3 Gipuzkoarrak eta 7 Lapurtarrak. 79 pilotakada jo ditu bataz beste Goikoetxeak, bikotearen ehuneko 48a eta Johan Egrek ere porzentaia hori, baina askoz ere pilotakada gehiago, 107 izan ere luzeagoak eta pilotakada gehiagokoak izan baitira Lopezek eta Johanek jokatu dituzten partidak. Aurrelarien datuak hori etxek ziren, hauek atzelarienak 8 tanto bataz beste partiduko asko dira. Bai, bai. Eta 5 Imanol Lopezek orain arte galdutakoak gutxi, Gernikarrak 2,3, 4,3 Zumaiarrak. Pilotakada kopuruari dagokienez, 83 Lekerikak 113
Lopezek eta bien kasuetan, erdia baino gehixiago jotzea egokitu zaie euren bikotean. Hemendik aurrerakoak balioko du, bizkatzen bainez marku erkiaga eta xabatu due epaileak dituztela, antxara aterako dira beroketa ariketak egin ondoren pilotariak eta entzun dugu gutxi gara bera bikote bakoitzak zer nahiko duen Ibon materialari dagokionez. Bai ez, Imanol eta Johan bateri salba hotxu hauaz ondo da bizten jokalari zedi boteretzu di RBS darrekuek eta Gerniken pilota bajotxu hauaz hori bihortuzu eta goikok eta leke ba, pilota bizitxo hauaz hobeto jokatzen abenak eta usteot horti jungo izela tiruek bateri salari dagokionez. Joko sistemari egokionez, amabostera lehen da biziko jokoa, lehen da biziko seta, bigarrena ere amabostera, eta kitarakoa jokatu beharko balute, bostera litzateke. Finalera lau pilotari hauetatik, hiru iritsi dira, neuko txapilketa honetan, lehen ekitaldia Iñaki Goikoetxea, Aimarrekin iritsi zen finalera, eta Arkiaga eta Zabalaren kontra galdu, azken partida, Iaz berriz, Easko Etxeak eta Lopezek irabazi zuten. Garatika eta Lekeikaren aurka, beraz, berri bakarra, Inter txapelketa honetako finalean, Johan Sorozabal itzateke gaur, partida hau irabazi ezkero. Esta beste irurentzat, digarren finala izango izateke. Bai, kantxan da guztien zetatik, esan daiteke, ba, Johan dala esperientzia gitxien daukena, ez? Ba, mota honetako partidutan, intensitate eta ba, garrantzi honetako partidoetan. Orduan ba, ikusiko gui, horrek zer ikusi zeukilik edaben, bestiek honako partidazko jokatuko edi, ja urte asko daroi eta ja horrek ba, zer ikusi eba dauke gaurko partiduen. Oso motela, bere inak entzun diogo Iñaki Osago Ikoetxeari, lekerik ari esaten, beraz da egite, lan asko eskatzen duten materiala aterako dutela horiek tantoa egiten duten bakoitzean. Hasieran bin hori xera ekarri duten egitasmoa, gero ikusiko dugu partidak berak zer garapen izaten duen eta zer ateratzea komeni zaie. Nai. Kostaba botatzen badu Zabalera noia, Ibarra. Gauza, zautako gola, Buskaile! Hau! Hartzen bali madu Johanek, entzun dugu. Txokoa zein zainduko duen eta Zabalean zein geldituko den. Eguko txapelketako lehen da biziko final aurrekoa, abian da Iñaki Osa Goikoetxearen sakearekin. Torri, katu, torri! Skorro nahi, hartu! Zaire! Gauz dos! Boi! Vale! Segi atzera. Horri. Emano López. Venga. Nagusitzen hasi nahi peloteoan. Goikoetxea errebotatu. Johanen lehen dariziko pilotaka da. Era sorazteko modukoa. Ondo utzi dio. Lekerikak. Aire! Torri. Eta bizia izango da, baina oraindik hotza dago. Eta ze tanto egin duen Emano Lópezek partidako lehen dariziko hau. Bai ez, agitzen, harri da, errebesaz, iru lau errebazka da dar bota dau, eta peloti hartu da ginen Zabalien, goiko iri zabaldu erain, eta ebai dau, oso ondo, txapagen gainien, boterik emon barik, eta uneik ezin zen dago herrera aldu izela bez. Zaskira jodute bere ala, Johanek eta Lopezek, eta beste pelotaren bat ateratzeko asmoa izango dute. Bai, honek unaik eta goiko katada bena, nahiko toke dune monte ban, nahiko pelota bizixe, eta eurek bideuen esan dabe modu, ba, materixal bajotxu batako dabe, Imanolek materixal bajua bat erakustaldi handizek emotxu horretu honetan, errez atzeratzen dau pelotie, eta oso guztura egintzen da materixal moto horrekaz, eta kasu honetan be, ba, hori topetan dabe. Eun da zei! Johanen estrenako sakea. Aire! Airez, sartzeko aukera izan du, eroso sartu da gainera Zumaiarra, eta erriboten jarri. Bien, are! Sartzeko aukera kendu dio. Alta pixkat! Biarritzekoak, goikori! Aire, entra!
Iugnai. Corre, Iñaki. Corre. Boizno. Zok, zok. Batzen jarrita Goiko Etxea. Atzelariari laguntzeko prest. López. Zarto. Zale, zale. Venga, barruen. Barruan egin tupotea atzeko Orman. Errebote bizia Goiko Etxearena. Corre. López. Bizu bai. Boizno. Ozon, dos. Lekerika. Aire. Ozoz. Bien. Ondo, Johan. Beti gora atzeratako pilota hori. Errebotera bidean jarri. Aire! Uia! Torre! Utsi Johanek, zuloa bado txaparen gainean, lehen bezala xe. Horrengoan ordea, Goikoetxea pelota antxe lortu du. Hau ere bai, gainean, Johan. Antzeko bukaere izan dute bitantek, lehen dagizikoa atzerariak egindakoa, bigarrena Johanek eta bietan, doi txaparen gainean pilota zeinen dotore jarri dute. Osma, bai, bai. Tanto dotorik eta gainera intentzitate handixe igerten da kantxan, eh? Bai batak eta bestiek, badakixe hau final aurreko dizela, dauken garrantzixe, eta bai danak, laurik ikusten die oso entxu jolte partiduen. Tantoan amaitu den, pilotakada horren aurretik, beste pilota bat moztu txaparen gainean Lopezek, Goiko asko behartuz, ura atera du nola edo ala aurrelari zumaiarra, baina urrengoak ez duera, zunik izan, oso zehatza izan baita errematea. Bi eta huts, horiak aurretik. Epaile goaimena eman diote, eta Johan, hirugarren tantzuari egiteko, prest da. Hau ze! Venga, dos behin un poco, los dos! Lekerika. Oi. Vale. Bien. Imanol Lopezek. Hauze, venga. Normalean sartu ditu pilota horiek, baina oraingoan saskitik atera egin zaio. Bai, orrapur bat duda puntu eduki dabe Johan eta berak zeinek sartu azkenien eskatu hitza Imanol Lopezek. Vamos ahora. Bien, Imanol Lopezek. Ez dugu askotan ikusten Imanol Lopezek mota horretako pelotak utze egiten. Venga, lagundu horre, venga. Berdinketaren bila Goiko Etxea. Sartu Johan. Errebote da pilota. Bea, barrun da, gora! Goiko Etxea. Eskubiz erreboteatu. Botela esterrezin. Lopezek. Bina. Bai, nahiko forzalte errebate hau daue inakik. Johan eri pasetie lortu dugu eta Imanol Lopezek hainketan jarri. Bote Leister esatzen dut da, baina ezin. Artidako lehen da biziko berdinketa. Buska ere! Buska, buska! Venga, hor mara hor! Marroiek ateratako pilota honekin. Pilotak da gutxi jo dituzte eta oraindik ez dut. Berotzeko denborarik izan, beraz, ezin dugu. Jakin oraindik zenbatera nio bizutuko den pilota. Johan sartu da. Azpiazketik atzeratu. Eutxilek erikat. Corre, torre, torre! López! Aire, unai! Hauzi egin, ezin, lehen da bizikoan ez eta bigarrenean ere. Eta egitez duen ondo kalkulatu edo? Ez, apur bate joda benin frontize, eskapada puntu hartu dugu eta gorutzein dago pelotiek, eta bera pentsatu da bena baino, goraua pasabako eta ez da, luzetu da, baina ez da aldue aire sartzen eta gero oso urbile uki dago errebotia eta gorputera torriako bezin. Baina bai, egin dago apur bate gorako puntu joera apur bate pelota horre. Aire! La nuestra onda ya. Horiek erreskuratu dute sakea. Johanen pilotakadaren zait dago aurrean Goiko Etxea. Ven un poco. Aire los dos. Voy. Tuya, tuya, venga. Corre, Iñaki. Ahí de un lado. Imanol. Sartu. José. Voy atrás. Y otra. Venga, Sané. Voy. Artu. José. Ahí va. Entra. Gabichok. Atzelaria lanean. Hor baino nor indartxoago. Goiko Etxea sartu da. Zabalin, dabe bai. Solo. Zaparen gainean moztutakoa. Erki Johan. Artu. Toki gutxi zuen hor. Balekoa. Ikaragarri zaila zen pilota hori. Txokoan luze. Ez. Ondo landutako tantoa lortu dute Johanek eta Lopezek eta meritu handikoa
errebote petik Lekek ere mandako pilota. Bai, bai, horre eskina horretan, gainera arriskutu, faiten bozin horbera ijoteko be, eta oso oso pelota gatsa, gero aldabe modu dezen dau, eta ez da aldi gero Johanen errematera, baina... Beha, uste, Iñaki! Defentzan lan asko ikuko dago gaur Lekerikak, gainera batez be pilota honekin. Venga, normalien do minau ingo dau Lopezek, eta horretzien pelota asko sartu ditu du, gatsak asko, aukerak egutxeko pilota honegaz. Bikoetxea sartu. Zolo, zolo! Eherki jarritekoa. Zorre! Eraman altura emanda Lopezek. Lekeri utzi! Larri minira eta piparetarekin amaitu gero. Tanto arraro izan da oso. Bai, bai. Txe, unai bera pepetzea daue, Iñaki ba, aidera espada, ba, bote korridora jarriko zala. Baina laga izta, esban, espero, justuen heldu da eta gitzu, gero zelako horma biku egota da. Joni Barluzea, Gabon. Bai, Gabonane. Azte tantoak ikusten ari garen, bata bestearen atzetik gainera. Bai, partio hasiera hona motzie laurepe. Ikusten da, ondina hasieri da, baina partio hon bat ikusiko gule moten dago. Non erabaki daiteke, non egon liteke gakoa jo, norain diko izden arren? Ba, hoxe, ondino partio hasi da, laurek hasi ondo, baina, bueno, ordabize Johan eta López pelota motelo bakin. Dekek eta bizitza banai dabe. Da, bueno, ikustote López bastante entxufaute hasi dala, bastante ondo, oza, que, bueno, kusimikoa gero fizikamente bezean amuteten dabe, baina kusimikoa. Jon, zuek aurretik entxeatzen ikusi zaituztegu, izter ditan blaitan eman da. Bai, guke urrengo aztin dokeu partidu, eta bueno, etorri ga entrenamento bat eitzen. Ondino aztin zehar bengo guesten bat, eta prepare eta topera urtetako urrengo aztin. Ezkerrik asko, Jon. Bai, zeuri. Jon, ibarri nizora, etxeko lanak egin da, iritsi nahi du gaur zortziko final aurrekora eta bien bitartean, berriz ukaten beharreko tantra ikusi dugu, traba egin baiti dute Lekerikari, eta epaileek iritsi honez, berriz ere jokatzea erabaki dute, eta bien bitartean ikusi dugu azen jauzia egin duen Johanek bai, paretaren onkoa. Bai, oso jauzia ondixe, gaina pilota oso gatsa esku bateaz, sartu dugu. Eta biziki txalotu dute jokaldi hori, Gernika jai alai pilotalekoan. Bindu diren pilota zale guztiek. Erdinketaren bila, Goikoetxea eta Lekerika. Eta pilota oraindik, Timon eta beraiek egin adina bizitu. Ez, honiok ez da bizitu. Normalien peioti bizitu ala honiok mingeisa eitzeko almen eukko dabe Goikok eta Unaik. Unai berap eskumiaz minasko itxen dago eta pilota bizitzen. Eta ba honek omeni dabe, pilota honeaz tanto geisa jokatu eta aldatu ez pelotie, ba galanik eta beruen eta bizitzen jartzeko. Txaparen gainean moztuta lortu dituzte lehen da biziko bitantoak Johanek eta Lopezek azken biak, aurkariek, bi paretaz lehen da bizi Lekerikak, ondoren Goikoetxeak. Haze giroa daukagun. Finalean sartuko diren lehen da biziko bi pilotariak nortzu izango diren jakiteko. Bea, kendu horre, kendu! Goikoetxea. Haide! Ez dukentzea lortu nahiz eta hori xeden Lekerikak eskatu diona aurrelariari. Rebotea laburrantzen gelditu zaio. Herriarekin indarra handia egin behar López eta aukera jokaldia egiteko. Nahiago izan du. Atzean pilota jarri baino gaizto gainera. Herriz ere Goikoetxea. López. Horein bai, tartean sartu da Goikoetxea eta agintzeko moduan izaliteke. Derrainaki! Bere berea duen jokaldia da. Iñaki Osa Goikoetxea kantxaren erditik zabalean bukatu duena igon. Bai, bai, bere firmieda hori ez, berak itxin dago hori hobetuen. Gainera erresa dela moten hau berak itxin dago hori jokaldize, baina oso zaila da olako abiaduraz eta olako kolokazioiaz botatie zabalekue. Eta tanto espektakularra. Lehen da biziko aldiz, orain txartu dute aurrea. Goikoetxeak eta Lekerikak. Goiko behen txufaute igerten da. Oso partido berezxe dizela jaunek azkenak benatzeko eta igertako beste puntu bat Iñakiri. Korre! Zartu da! Lekerika! Egin du pilota zabaletik. López! Zendet! Zkaire! Hauxe! Eskubiz! Johan! Bizi. Lekerika. Lehen erasoan orain defentsan ezker horma ikutu. Johan. Aide! Errebotean gaztotu nahi. Eta falla sartu du.
Lekerikak. López, eraso betean horiak. Defensan. Unai Batipat. Johan. Partida gogortzeko aleginean. Jo, eta keda biltza. Ipareta hori ez da ere inkorra izan. Erasoan berriro. Johan. Goiko etxea. López. Dar zeukera handia izango du gaur. Jokaldi hauetan Iñaki Osako Goiko etxeak. Erre, barrunda! Jose, aire! Johan. Txokoan! Iritsi da. Esku izarrepatu gainera. Txokoan moztutako bikaina Lekerika. Bikaina. Eta ikusten ari gara lehen Goikok Lekeri esan diona. Errebes esatzen denean ni Zabalera joango naiz eta orain arte hori segin dute eta tarte handia gelditzen zaio Lekeri. Bai, bai, ez, hori da, ez. Iñaki beti Zabalera kubritzen joeten da, barruen utzunela gatzen da. Johan eberap ikusi dago hori, hori barruere bota dena larri arriskau gari bota dago, ba utzune horrera topetan. Baina gero Unaik heldu da eta gainera zelako, zela moztu da ben. Egiz izan, Unaik partidan eta ikusiako. Udan apur bat esoko minaz da ibilia eta gure Unai ez genuen ikusten. Baina Winter Series honetan oso oso ondo dabil, partidanak ikusiako ze defentan oso ondo, lehenko estadistikak ikusi dugun modun. Eta gero atakien bai, ez? Tanto pilu eitzen eta gaurko honetan be hasi da ja tanto batzuk itzi. Haze jokaldi sorta ikusten ari garen partidako lehendabiziko bi tantoak bikainak izan dira eta baita azken lauak ere. Azken lau hauek. Marroiek. Erasteko marroiarekin jokatzen ari direnek egindakoak izan dira. Berbain, eh? Vamos, vamos. Lehendabiziko pasa izango da noski Goikorena. Bai, bai lehenengo. Ale campeón. Ahí te va. Vamos. Ve aquí, Berro, está venga. Bigarrena Goikoetxearentzat. Barri, ¿qué hay? Cuando cruzatu dio pilota. Sartu. Johan Sorozabali. Sale. Mira, Barre, oye, pícala. Barre, eset. Gañeti pasatzen ale gindu da. Aze pilotaka da Goikoetxeak. Aze pilotaka da Iñaki Osa Goikoetxeak. Zazpi eta lau. Ikaragarria. Ikaragarria, eh? Zelako tantuek aduzan ikusten hasia horretan. Mota desberdinetako barruen biparetak atzera, kasu honetan behinakik zelako errebatzu bota da ben, buruz gain pasetan. Ez da bape berretza pelota hori barruen mantenitzi, eh? Horrek Zabalerako joeri segiduen hartzutak, baina motan interraz eutzi jautza barruen eta txitxakera zelako tantu. Baina izai, eh? Zai horreiga! Bikoteetako bat, zortzigarrenera iristen denean, etena egingo dute, eta horra lehen bailen iritsi nahi dute, Goikoetxeak eta Lekerikak. Unai! Aire, aire! Xok! Torre! Iso hau! Indez! Gose! Venga, horratzian da! Aire! Johan! Aire, Unai! Gose! Lana pilatzen ari zaio Lekeri. Johan! Isok! Zindet! Los dos, eh? Venga, salvos! Estoy atrás! Eskubi zatera du pilotari atzetik, gero eta aurrerago López, txaparen gainean moztutakoa. Erki, jaso du Goikoetxeak. Altura eman da orain, otea hundia egin dezan. Leke! Tu, los dos! Johan! Sale! Arro, errebotera. Goikoetxea erreboteatzeko zain. Horrera indarra eman dio, bote egin erazi. Ondo López. Pilota. Zorura iritsi baino lehen sartu dut askia. Johan. Aurrera, venga hor. Lekerika. Bote egin erazi. Iritsi López. Zabalean Unai. Hogei pilotaka da. Johan, bat ere arriskatu gabe orain arte. Pelota zerrebotean bihurritzen, saiatzen ari da Miarrizarra, zer pilotaka da Goikok, eraman Lopezek! Ezin ezkoa ematen baldin bat zuen ere. Pilota egokia erasorako Iñaki Osa Goikoetxea, ezin arrapatu, haze tantoa azkeneko hau ere. Zortzi eta lau, bost eta utxeko partziala sartu diete Goikok eta Leki eta zein baino zein tanto hobea.
Ibon, edonor txunditzeko moduko bola da harpatu dute. Bai, bai, egiz izan horre tatu azidia horixek aurretik, baina gero behin aurri hartu da benin, marroiek bosgarren martxe sartu dabe, itzelazko tantuek egitzen, intensiade handu izaz, eta tantuek bukatzen egiz izan ikuskizun edarra moten dabiz. Zerbait xuxurlatu dio Lopezek Johani, baina ondo jokatzen ari dira bereiek ere, markagailuan ordea lau tanto atzetik dira, lehen dabiziko atxeen adian, ez dakit, hane murua mendierazek norbait egin itzeko aukerarik baute duen. Hemen txedauzkagu aldamenean momentu zinigo eurak entzuteko zain geunden protagonistak barrura joan dira ordea, eta bere ala izango gara beste protagonista berezi batzuekin. Bi eta huts, hasi dira Johan eta Lopez, bina egin dute, launa ere bai, baina handik aurrera azte, boko erauntzia, goikoetxea eta lekerikarena. Ba, protagonista berezi ez ari ginela, begira nortzu dauzkagun aldamenean, Antxon Tellería gabo. Kaixo, gane, azaliko. Zait gurutxan, zer modut? Ondo eta zu. Zer egiten duzu gaur hemen? Ba, bera, mekontua gurruk eta oso modu finean esplotatu izan duela futbolerako zuen torpezia. Eta esan diot, eman aholku batzuk zenik gauza bera egin nahi duz zestapuntarekin. Nire aritu nintzen, egia gero esan dit, ez daukat materialik nik. Berak material oso nahi duga esplotatzeko nik ez. Zuait, negozio lanetan beraz, ez da? Negozio eta bai, haber, komedia ateratzeko aukerari badagon pentsatu dugu hemen. Eta hortara torri gara, hortara torri gara, bueno, berak ekarri nahu egia esan. Momentuz kantxan broma gutxi. Buah, segulako partida da, eh? Gulekerekin, eh? Eta goikorekin. Oh, ni bai. Bai, ba, nire bai. Nik ekarri dut, beraz bera ere. Bai, beak ekarri nauta ni beralde. Pasegi gozatzen mutiak, mila eske. Garte, asko. Azte parea. Gozatzen partidaz, eta bai, gaur batetik lekerikaren alde egongo dira gernikar guztiak, baina normalean batek irabaztea, besteak irabaztea, inporta etzaienak, ia gehienak goikoren alde finalean ikusi nahi dutelako bai, bere agurrerako. Bai, ez, oso berexi izango zen goikon azkeneko partidue interserizeko finalien izeti, eta esan dozu modu, ez, bendieken nahi dau goiko finalien ikusi, eta momentuz egiz izan, bideo nien doiez, eta gainera bisek dabeiz jokatzen, eguneko unien, unai oso ondo, Iñaki berabe oso ondo eta oso entxufaute, eta bideo honetan segitzen badabe, ba, aukera ondu izi daukez, final horretan ikusteko goiko. Egin dute lehen da biziko etenaldia, berriro kantxan ditugu. Beniat Martu Erkiagak, soberan zeuden gauza guztiak kendu ditu kantxatik. Eta amairu garren kantoari Goikoetxeak ekingo dio sake aterata. Ezkaire! Bea, torre bai! López! Zok! Ekerika, hormatik atera du pilota hori. Zale bien! Torre! Johan! Errebesez, erreboteatu iritsiko alda ez. Lekerika! Estoy atrás! López. Aurrera unai. Dos, Bea beste bat. Eskubiz bat hazin bestea. Boi! Boi! Horre! López urrengoan ere. Bega unai hor! Bizkarra erakutsiz lekerikari. Ondo unai. Ondo bizkarra dituela erakutsi. Jarri, Boi! Ataka hor! Aurrera diak ikusle orain arte tanto honetan. Orain txasartu da makurtuta, Johan. Goikoetxea. Solo! Askotan egokitu zaio erreboteatzea, gehienetan eskubiz egitu, baina gogoratu errebesez lortu duen tanto zoragarri hura. Gaiztoz, Ijoan, beraientzat, intentzio gaiztoz jarritakoa izen pilota bidien partean, txarra horlelarientzat, baita atzelariarentzat ere. Bai, ez, leko perfecto etopa dago Iñakik, aurrelarixe zintzartzeko modoku, eta aurrelarixek saltua zeseltzeko modokue, ez da oso kokapen ona jarrita dainakik, eta meritxo ondiko tantu bere Vamos! Amarrokarren tantuaren bila, Zumaiako aurrelaria. Johan! Arrepatuko du Iñakik, eta saldutak elitu da gainera, amargarrena.
ondo egin ezean, iaia tanto aurkario behintzat izan gai da. Bai, bai, egitxe zan oso, oso goitxi da bize marroiek. Hori xe, ba nahiko dabe tantu behin eta materiale aldaketa hori topaut. Pelotare bizitxaz, bai, bai unai eta bai inak bize da bize minan duxeitzen, oso ondo kokatute eta lekutik ateraten Imanol eta Johan. Hori da euren taktik beltetan badabio pelota horreta eta pixkate rimue bajatzen badabe, ze oso intentzitate handiko tantu edaz, oso bizkorrak, peloti oso bizkor doie, eta ba hori ekidin bidabe aukerak egitxeko. Oiko etxearen sakea, luze egia. Bigarren pasa du. Oskarren erarte ez dute zigurra jasotzeko beldurrik, baina hortik aurrera pasak falta bihurtuko dira. Buskaide, vamos! Kontuz ibili beharko du bigarren sakearekin, Goiko Etxeak eta Lopezek argi esan dio, bila joateko, ezin izango duelako, pelota hainbeste atzeratu. Vamos, Johan, eh? Goiko! Hai! Sartu da, gainetik pelota txetxakaren bila, kanpora, Juanpa. Bai, kanpora, kanpora, Juanpa. Itxi gaitxi, baina ezin izen daue barruen eutzi pelota horreti. Zato gugun, ez da, erretza postu garroetan barrutik, barruen mantentzi peloti eta itxi gaitxi, ba, kanpora, Juanpa. Vamos ahora! Piskanaka, piskanaka, zabalduz, Juanpa pilota hori. Botea kontra kantxan egin duen arte, alde handiz aurretik, Goiko Etxea eta Lekerika. Eta amabos tanto izen diaia, eta bakarrik etanto bi galdutekuak, eh? Jofanen hau eta lehen Imanole galdu da bena, beste danak egindako tanto egizu. Vamos, Ima! Horre! López! Bekose! Goiko Etxea! Aide! Jok nahi! Bai! Horrentxe dago pilota, bizo gauz! Aurretik doazen egin nahi duten modua. Bizi, bizi! Oxino! Johan! Aide! Venga, los dos, eh! Lekerikak ezin! Horrentxe izango dute pilota aldatzeko aukera Johanek eta Lopezek. Tanto asko egin dituzte jarraian, irutik amaikara zuzen joan baitira. Venga, se puede, eta urtseko partzialari esker jarri dira. Amabi eta lau aurretik, horrentxe egin berri dute bostarrena Johanek eta Lopezek. Nahi! Eurina, eh? Ia aprobetxatzen da pelota hori eta peloteoko joku egin eta probate fizikoki gogortu partidue. Johan pasarik egin gabea zen orain arte, baintxe aurrenekoa. Iñaki gabe! Egoita bost minutu, lehen dabiziko final aurrekoa jokoan jarri dutenetik. Egun da hogeita emeretzi pilotaka da. Hau ere, luze egia. Ez diete bat ere iraun pelota aldaketak, berriz ere eudei komenizaiena plazaratuko baitute Goiko Etxeak eta Lekerikak. Honi buelta ematen ere ez da erraza izango, zama hundi xamarra izango da Joharen zat. Bai, gainan momentu horretan buelti topetan zau esan momentuen, zeure peloti azkenien lortuzu ateratzie eta ba pasa bikoita etxie, momentu hona ez da izena. Tranquil, venga, vamos, Eta pasa hauek, zenbatu egiten dira, ez? Bai, hori hau. Hori, logika hundirik ez dauka, bigarren zenbatzea, nahiko da zigor bada falta ematea. Ez, bigarren uste dut ez da bela zenbatzea, de bigarren aia falta danez ez da zenbatzea. Horain bai, horain, tanto egin dute horiek eta berriro izango dute, saskira jo eta pilota berria ateratzeko aukera. Atletikiko jokalaria Mikel Jauregi Izar. Venga, aire, bien, Eri, venga. Besteak beste, armailetan ikuskizunaren lekuko. Johan, aurreko jateak aztu eta saiatu da gurutzaten ez du lortu, baina gero jokalde egiterakoan. Ez osmatu Goiko Etxeak eta partidako lehen darizeko. Eta orain txekaldu du Zumaiako erraldoia. Bai, barrure, usteo, barrure botatera juntala, eta ikusi da benin Johan epe barrureko joeri hartu dela hor dutxen, saiatu da aldatzen posturie eta bera joa. Xau, xau, xau. Zazpi eta amabi,
Johan en saquea. Venga, bien, bien, los dos, ¿eh? Ondo, los dos. Eta kendu dio, Goikori. Bien, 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 bien. Bien, bien. Itxatxi eta gelditu da Orman. Jaskia nola edo ala sartu nahi izan du biarriztarrak, baina ez du lortu. Eta bi tanto falta zaizkie lehen da biziko joko irabazteko Goikoetxeari eta Lekerikari. Vamos ahora, eh? Bai, horre, justo eskerparetan albuen ez da errezta izen hori zartzen. Vamos ahora, Johan, este. Goikoetxea. Corre. López. Esanai. Sartu. José. Lekerika. Aire. Bien. Johan. Aire unai. Vale. Eskatu Goikoetxeak. Ondo reboteatu. Urunai. López. Go. Ja. Atakatzen du. Aurreratu Gernikarra. Bote egin arazi. Benima. López. Aire unai. Eta hor. Vale. Errebesez, jode harko du orain. Lekerikak errebotean ipini du pilota. Corre. Johanen errebotea ona. Ote handia egingo dio, baina holdatu da. Gero kanpora ordea dipareta. Larregi arriskatu du hor. Bai. 8:13. Bai, pilota gatxa jasartu da, salto da reinde. Eta ba, jokoz kanpo nahi gana atrapago bai, barrureko zera zuta Johan eta, baina kanpora joko. Horre partido Goiko eta Baskeren kontrako partiduen. Amalauna hoi esela, ba, holantxik bota ban horrema iku lekek, eta tanto iban azkenen horiek, kasu honetan kanpora. Johanen sakea. Dos. Ekerika. Jose, boi. Eta motelarekin orain. Johanek atzera. Aide. Venga, albo. Jose. Los dos. Tua. Bien, Johan. Atzera Johanek. Vale. Venga, Iñaki. Goikoetxea. Dos. Entra. Johan. Zabalera. Arrepatu. Moztu. Eta tantoa Goikok. Jokaldi horren copyrighta Iñaki Osa Goikoetxeak dauka. Aiatu da antzeko egiten Johan, baina saldu eta gelditu da Goikoetxeak. Eskubi. Aukera izan duenean. Bukatzeko. Logan Sorozabal, te vemos sufrir, se les ha puesto el set puesta arriba. Sí, sí, empezaron bien, ganando 4-2, jugando bien, y se han puesto caliente Iñaki y Unai, han hecho tantos muy bonitos, merecidos, y ahora hay que encontrar más eficacia en el juego. ¿Qué tienen que hacer Johan y López? Yo, jugar un poquito más justo, están entregando demasiado la pelota a la mitad de la cancha, hay que arribar un poquito más, y Johan tiene que ser un poquito más preciso en lo que hace, los remates, cosas así, más inspiraciones. Bizkarrez egongo zen aita elkarrizketa egiten ari zen bitartean eta atzun ikusiko bere semeak utxe egin duen errematea justo esan duenaren kontrako egin behitu zehaztu beharrean errematea oso kanpora joan zaio bipareta. Bai, bai, pixkat persipitaute eta bez. Aurrera, ne? Unai lehen zeta, kostata, sekulako zeta jokatuta, baina poltsikoan. Bai, horia, lehenengo zeta, ba, bueno, lehenengo tantan eurek nagusi zen die, baina, bueno, gero guk nahi izen genuen joku eta dugu, eta hortik aurrera nik ustote komodo abil garela kantxan. Eta, bueno, honi osta maitzu, biharren zeta faltea, da ia aurrera hitz maun. Unai, fizikoki asko landu behar izan dituzue tanto batzuk, zer modu zaude bigarren zetari begira? Ba, ondo, izan horre deskantzu sortzi garren tantuan ondo torri aztea, horre deskantzin da, oine ondo egertzen az. Zorte hon bigarren erak. Ezkerrik asko. Hogeita hiru tanto jokatu dituzte, lehen da biziko final aurrekoan orain arte, lehen zetia amaitu da, bigarna berehala hasiko da, eta litekena da, hirugarna ere jokatu behar izatea. Egindako tantoak, Goikoetxeak 8, galdutakoak 1, bataz beste, 89 eta 11 porzentaiari dagokionez. Egin baino galdu gehiago ditu Johan Sorozabalek egindakoak 3 eta galdutakoak 4. Egindako bi ditu nahi Lekerikak, galduta bakarra, eta Imanol Lopezek 3 ditu bukatutakoak eta huts egindako 1. Datorren asteburuan, bigarren final aurrekoa izango da, ordurako jakingo dute
nortzu izango diren finalean balizko kontrarioak datorren astean hemen elkartuko diren lau pilotariek. Goikoetxeak eta Lekerikak ekin zioten aurtengo Winter Series lehiaketari urriaren 30ean Erik eta Miguel menderatu zituzten aurreneko partidan Cosme eta Del Rio bigarrenean, hirugarrenean berriz Goitia eta Baske eta hiru partidetan emaitza bera bi set eta utzekoa hain zuzen ere. Aurkariek lehendabiziko partida galdu egin zuten Johanek eta Lopezek Erkiaga eta Ibarluzearen kontra hiru setetan 5 eta 3 hirugarrenean beste biak irabazi, Labutxe eta Gorkaren aurka eta Arbe eta Mantziren aurka eta horregatik lortu dute onerako bidea lautzea, baina hemendik aurrerakoa oraintxe bertan aldapan gora dute lehendabiziko setean Ibon gehiago izan baitira aurkariak. Bai, ez, bixe gainera, Goiko eta Unai oso ondo, oso entxupaute, oso joko eraginkorra, tanto darrakan baitzen, nivela maila ondixe moten, eta ba, oin hori xetuko bidea bena ba, joku euren terren urerun, ez, apur bat bajatu intentzitatie, pelote ora jokatu, aprobetxau euren kualitatiek, dala postura luziek dauke, bai Johanek eta Imanolek, atzeko zulu eta opau, dominetan ipini eta Unai atzeko zulu horretan sartu, eta baina, bueno, maia horretan bada oso zail dauke, oso maia ondixen moten dauen zelako, baina, bueno, hori euren peloti atera eskeno, ba, hori horti jupi da euren estrategizie, zeo zer nahi bada behin. Egun da iruro eta iru pilotakada denen artean, alde handirik ez, gehien jo dituena eta gutxien jo dituena aintzat hartzen balin baditugu, 44 ikotxeak Lopezek, 20-19. Pilota nahi duten neurrira bizitu da gainera, eta hausten ezpaldin bada, horrekin behintzat, luze xamar jotzeko aukera izango dute Goikok eta Lekek. Bai, bai, azken edut ikusi da, zelan intentzitate egondan, abiadura, eta esan duzu modun, pioti espada apurtzen, horrek ba, onuri ekarriko leukela Johan eta Lopez entzako, ba, pelota barrexatabiko leukelako, eta horreko dinok berotzeko denbora bat biko bat. Baina, bueno, hori espada pasetan, eta maia hau emotu badabiz, ba, aukera asko dauke, bigarren seta irabazteko, eta finalera juteko. Minutu erdia falta da, pilotaria kantxan sar daitezen, eta bigarren setari ekin diezaioten. Ekoetxa eta Lekerika itzuli dira, geroxiago, sartu dira kantxan, Johan eta López. Ezin dute, bigarren aukera olferri galdu horiek. Inigo eta gurekin armaietan, Josean Bengoetxea aktorea daukagu, Josean Gabon. Bueno, ez tegiz egaletu jazun, ez nun ez edentzute, baina lehenen aldian da hemen ahola eta hau flipantea da, o sea, espektakulo hau, gaina kasualidad ez topatu dut, o sea... Partida ona aukeratu duzu gainera? Bai, kristona. Entorren lanera beharria eta joder, bai, kristona, hau da, zoragarria. Giroa nola deskribatuko zenuke? Ba, kristo, na, ose, ez duen espero, la corriente, eta, ba, kristo nintzen da, zen ikon. Aire, ose, no puedo, Gol partidu bat ikon zapon izan da, baina hemen azkuse beruago dao, zutsuago. Ba, segi gozatzen, Josia, mi eske. Zue, eskarrik asko. Asi da, bigarren zeta, eta lehen da bizikoa bezala, asi da, partida txaparen gainean, Imanol Lopezek lortutako tantoarekin, hasi da, eta berdin ekin diote bigarrenari. Bai, espero, eruentzako, espero, gero era barriñin eskuti ez, euren joku etopetan gara, baina hasi erie barriñin. Johanen sakea. Ea, jaki horre! Egia. Beraz, bigarren fasa izango da. Baina, izan zen. Federazioko ordezkarien eta epailen artean eztabaida bigarrena zenbatu behartzen edo ez, eta udako torne bat izan, badakit, zenbatu egiten zutela nahiz eta pasa bikoitza izan, eta falta eman, baina gaur egun, hori zuzenduta dago. Eta, bina pasa dituzte orain, Goikoetxeak, eta Johanek. Bai, zentzu gitxiko, bigarren nahiak badauko zuten analizaz, nioia falta dala, ba, kontenti ez dauk ez dauk ez dauk. Venga, hor, Lekerika eskubiz. Aire, los dos.
Aire. Johan. Sale. Goikoetxea. Tu, tuya, tuya, tranquilo. Yo, teatro, Lópezek. Teatro. Utsa hondi horren, Goikoetxeak. Zer egin izango zuen buruan. Bai. Eta lehen da bizitik eta sartu egin behar da gelditu eta ondoren jokaldia egiten hasi. Bai, ja, igerriako eza petzetan egon da nora bota, zer bota. Eta zan duzun godun importantien azkolako. Zala peloti zestan sartu, ze horizko zuitxen bestean ez da torriko. Bi eta huts egin diote Johanek eta Lopezek lehen da biziko jokoari. Bi eta huts aurreratu dira bigarrenean ere. Baina gero okertu egin zaila erabat eta ez dute horrelakorik berriro gertatzerik nahi. Ez lapurtarrak, ez eta gipuzkoarrak ere. Alegin handia eskatzen duen pilota da, jokoan jarri duten hau. Johan. Ekerika. Aire, tua. Boi. Batera den frontisetik. Ez du zartzeko aukerarik izan Johanek. Leke. Solo, solo, venga. Jarri. Nahi. Alerto! Txundare bila, goiko etxeak araiz iritsi da, baina beste aukera bat utzi dio Johani. Antoa lantzen, arriskatu gabe ari dira. Eta zaila jaso, Lekerikak, hortxe du Johane jokaldi egiteko, ederki egin du, ez da iritsi. Lekerika, iru eta huts, amairu pilotaka da, izan dira, intentzioz jotakoak guztiak, eta beste itxura bat hartu dorain, bigarren setaren hasierak. Bai, Dominioetan da biz, Imanol hasi da leke atzeko paretien mantentzen, minike zeitzeko hortik. Eta ba, gero hori da ez, Johanek ba, aurrien leko nien topau pelotie, eta batez lekiboka barik, eta aukera txarra hartu barik, ba, tantua maitxu, eta ba, hori nagoen kukazen horretan. Laugarren tantuaren bila, Johan Sorozabal. Bien los dos, Dos. Right. Corre. López. Los dos, Aire. Atzatik Lekerikak. Jarko. López. Jarko. Dale. Azte pelota sartu duen. Esku bakarrarekin Goikok. Pelotea irauli egin nahi zuen, baina ez du lortu. Solo. Gaparen gainean moztutakoa Lekerikak. Ez dira minik egin, vale. Johani. Bea gora! Jose! Hoi! Finda blau! Eskatu! Aire! Eta, jokaldia gauzatu! Eraman, nahi duen egiteko modukoa, laugarren kuadroan Johanek. Zeharka begiratu, txapalen gaina moztu, tanto. Ez du balio leke bigarrena egin eta gero harrapatu baitu. Lau eta ultxoriak aurretik bigarren setatxiera honetan. Bai, nik uste otorre atxeden aldi horretan ondala ba, konpensazio bat Imanolek eta Johanek eta apur bate analizau zerren bidea ben topiota zaila horri inakik zartu duena eta ba hori ez, euren joku etopau zertuk egin da ben txarto zer topau bidea ben eta momentuz bigarren zeta ba, hortik azidi eta ba, ondo jokatu. Ibon, Inigo eta hemen familia handi bat daukagu gaur Gernikara etorrita. Gabon, Oñat. Gabon. Norekin etorri zara? Lehen guzuekaz eta amumata itxitxegaz. Eta zer moduz pasatzen ari zara? Superrando. Eta norrari zara animatzen? Leke eta Goikoetxea. Eta nola animatzen dituzu? Bien, Johan. Superrasko. Eta kamiseta hau? Norena da? Lekek. Lekek riu jartzen du, lekek eman aldizu, lekek oparitu alda. Bai. Eta nola egiten duzu buia? Lekerika baskoa, Lekerika baskoa. Aupa, famili, jarraitu horrela, eskerrik asko. Eskatuta egongo dira, bigarren seta zira ikusita, bost tanto batan esteren atzetik jarraian inbaitizkiete, Johanek eta Lopezek, azkeneko hau errebesez pelota indartu ateratu daian, ezker horma rapatu eta begira nola atera den, zabala dela pilota. Bost eta huts, Johan eta López aurretik. Bai, eta guzti zer, los dos, zet ezberdina, Zaire! Horixek, topa da beren jokue, euren pausatu eta jokua apur bat, eta bostanto itxe lortu dabe.
oine marroiek etantu honeaz, euren pelotiaz, ba, igulo azkabe gauzak zailduko dugu. Venga, venga, venga. Guri, segin, gobe, segin. Tanto, ez gure pelota asko falta, bai, bai. Iñaki, guri, ase, venga, Bif. Vamos. Euren pelota eskarriete. Epailari, eta pelota horrekin. Aterako du. Iñaki osa goiko etxeak. Eskaire! Erronda lau pilotaka da. Oitxeke, garri, Ondo gutzakutakoa. López. Venga! Galditu egin da pilota era bat, atzeko horma jota. Sei eta bat. Bai, beti junda, apur bat postura motxain daue Lopezek, jausteko kodera horreaz. Venga, Johan, vamos. Venga. Bai, lagain daue horre apur bat posturia eta... Ondo. Barretuta egitu da, pilotarik etzetorrela ikusi duenean lekerikak, begiek etxi, eta sakea aurkarientzat. Johan. Los dos, Lekerika. Gua. Ya ve, aquí. Ahí de nai. Ondo jarritakoa. Estoy atrás. López. Bizo gau. Oiz nahi de. Altze, altze. Aurrera pausa eman. Eta berak. Asi, nahi du agintzen. Johan. Gau nahi hor. Ondo, Lekerika. Gora, ezker hormatik gora sarea ikutu, eta horrengoan oso alde zeta daukatenak, denda bizikoak aldu dutenak dira. Venga, venga, unai, venga. Venga, uste, venga, venga, eki, venga, venga. Atxedena oso gertu, beste tanto bat egin beharko lukete. Egitxarok intzu joateko. Aldaketetara. Johan. Goiko etxea, txokoan utzitakoa, harrapatuko du Johanen, utzila azkarra da oso, eta nola bukatu duen gero, txokotik zabalera, pilota indartzu horri esker, 8-1, 15-8 irabazi dute. Egon da biziko zeta, goiko etxek eta lekerikak. Quedan mucho partidas. Venga, campeón, Eta lehen da biziko, jokoan adina tanto egin dituzte, bigarrenaren erdira iristerako. 8-1, beste partida bat, zeharo ezberdina da hau igon. Bai, bai, esan dugun, zer topa biben edo ze joko mota topa biben, ba, topa binda be horixek, pausatu jokue, pelote ora jokatu, dominetan ipini, pilota bajuago aprobetxagoaz, eta guztiz bete da be estrategizio hori, eta behitxuz lako, abantaia, bigarre zetien eta da bena. Ikaina izan da RBS-ez ikusi dugun azkeneko pilotaka da hori 6 tanto egin ditu orain arte Johan Solozabalek Goiko Etxeak 8 oso azkarrak izan dira gainera bigarren jokoetako tanto gehienak eta ez dute pilotariek atxeen hartzeko premia handirik lehen Lekerikak aitortu dio aneri ondo etorri zaiela 8. tantora iritsi denean dako atxeen aldia, baina oso azkarak izan dira horrengo tanto hauek. Bai, bai, ziztu bizitzen doi bigarrez eta hau. Mota desberdineko tantu edi, lehenengo zetien beste erabateko tantu ikusigu, ba, pelota bizitzen hau beti ikusgarri txasun gehiago ikitxeta hau, edo tanto ikusgarri txasun ikusten di, baina... Horre ondo laga ez du, baina gira hori inda. Zein, errobota hori. Bai, bentu dut, baina Venga, disfrute horre, venga. Hane, muru bat zintiraz, hitz eske dugu. Minutu pare bat behar ditugu ino bere alagara. Dibitartean, zun dezagun. Bigarren setonetan atzetik toazenek esandakoak, oraintxe banandu dira. Eta, ea, harrapatzen dugun, Johanen eta Lopezen arteko elkarrizketa zatitxoren bat. Zalea da Zumaierra. Aholkuak ematen aurrelariari. Inigo Gupres nahi duzuenean. Aurrera. Mikel Jauregizarra daukago hemen gurekin Atletikeko jokalaria. Mikel, zer moduz? Ondo. Zer iruditzen zaizu gaurko partida eta giroa? Ba, oso ondo. Oso politxe dana, beteta, partidazo beretan. Lekerika da Goikotxea partiona dauzitzen da oso guapo, bai. Ez da San Mames, baina jendeak gainean dute puntistek, ez da?
Bai, bai, bai. Ganera musiki galda hori, ambiente hona itzen da, da oso politxe da. Mikel, zestazale altzaitugu? Ze, bai, bai, bai. Bigarren bider etoten nahiena, da espero gehiago etortie. Bereziki puntistaren bat animatzen gaur noren alde? Ez, bai, goikotxea gaur leoko biderra ikusten dutena, da gustaten daz. Ba, jarraitu animatzen, eskerrik asko, Mike. Bai, zeberi, agur. Da, soi betean dago Athletic, Ligan eta Kopan, helburuak betetzeko borrokan, baina tarteka, beste kiru bat egitustea, gustoko dute kirolariek, eta gaur, gaurik izarra, horretara zetorri da, Gernikara, zortzi eta bat, Johan eta López horretik, bigarren setonetan, ea, aldaketarik da, ote dakarren, egin berri duten eten aldiak. Tartu, ondo, aire, aire! Ekerika, basa egin da izuen López, txularen bila. Venga, piso, zindez! Eito txerezin, lekerik ari da gundu. Dua! Bien, Johan! Aire! Gartzu, biarrizkoa. Lekerika! Aire! Aire nahi! Los dos, Albot! Los dos! Aire! Bien! Eta zaila sartu du Botela Ester. Johane, eskubizoren. Haze tanto egin duen Lekerikak. Zendea zutik jarrita. Herritarrak egindako bipabita hori txalotzen. Lehen beste bat egin du, bipareta, baina askoz ere aurrera gotik egindakoa izan da, beste da batera. Bai, baizatu darra, momento importantien bebai, apur bat guelti emotie, euren pelotie ata, eta euren lehenko seteko joko hori, toa topetania azte badi, eta tantu egitxen badabe, ba, seta hau apur bat borrokatzeko. Eta lehen da biziko seta amaitu denean, okerezpanago, Ibon, Goikoetxeak berrogeita lau pilotaka da zituen joak, eta Lekerikak berrogeita bi, orain. Goikoetxeak berrogeita mabi eta Lekerikak irurogeita iru. Horrek esan du, asko zere lan gehiago egitea egunitu zaiola, bigarren zati hasiera honetan. Beste tanto bat orientzat, bederatzi garrena, ez baita, ondo iritsi Lekerikak. Lanera, zata, lanera. Bai, azken baten domine dute da lekeatien, eta azken nien olan zau esenien, ba, pelotak azo geixenak zehori jausteatu, eta estatistika horrek ba, argi erakusten hori. Boi, boi, boi! Sale! Johan, errebotearekin jokaldi egin nahi izan du, bote handia egin dio, baina iritsi da Goikoetxea, López hortxe da, eta arazo dikez pelota saskian sartzeko. Lehen da biziko alegina ustela izan da, baina lagundu dio Goikoetxeak pilota hori frontisera eramaten! Inda zetorkion Johani, uste baino zailagoak izaten dira pilota horiek. Bai, bai, horre tortatu zua, zua be hilde apur bat arrimaute, da boten da berreta duzule, eta azken nien... Konfianza! Bokadillo, jauzi, baina bueno. Bien, bien, bien! Horre, venga! Iru eta bederatzi, Goiko eta Leke tantoak banaka egiten ari dira. Horrendik ez dituzte bi jarraian egin. Bigarren setonetan. Goiko etxearen sakea. Azpi-azpitik erantzun dio Lópezek, eskubiz lehen baina jarri Lekerika min egiteko aleginean. Azkertu dio pilota Lópezi, orain txelortu dute. Aurreneko aldiz, bi tanto jarraian egitea. Bai, eta nahi dabe hori lehenko seteko zentzazinei topau, apur bat Leke horre ikusi dezkukin ekora esaten, eta hontxe sartu bigu, hontxe bere joku eta bigu seto honetan aukerak egutxeko. Buskaire! Goikoetxea! Horre! Zorunai! Herritarak erantzunatzetik! Zotose! Aire! Zorunai! Ea, margaren kuadroan sartu da Johan. Boi! Venga! Hauze eginda! Diparetari! Zola garria! Lekerikak egindako tantoa!
zote jarri ditu Gernikan bildu diren pilotazaleak. Ikaragarria. Bai, bai. Da, leke maia bat eta bil, aspaldizien egiten zan, txapelketan honetan oso ondixe, zer nolako pelota sartu, eta gero zer bat tanto da bian eitzen, eskuma boteretzu horreaz, ez? Horma dituek, barruen horine. Iru eta hautseko partziela eginda, pixka bat gerturatu dira markagailuan. Goiko Etxea eta Lekerika. Bost eta bederatzi. Errebez ez nola edo ala errebotetu behar izan du Goiko Etxea. López. Atzera errebotea eskubiz Goiko Etxea. López. Botea egin arazi pilotari, tanto. Amar garrena, amar eta bost. Venga, venga. Ari etu da horma. Seguimos igual, nada cambiar, Venga. Lekerika, baina ez da gara iziritxi, dirutzatuta eta gaiztoz etorren Lópezen eskuinkara. Hauze, hemos campeón ahora, Bai, apur bat emoztuitze, horre, duren ez atalatxu, Manolek. Eskumi, pelota bizixaz behin Manolek, bueno, pelota danekin jokatzen da, bontoi Manolek, atzelari oso potentie da, ba, munduko onenen artien, historiak onenen artien dauna, eta egiz esan, situazio bako txien badaki zerren bida ben, eta basela moztu bestian jokue, eta ba, horrek, ratxa horrek, moztu erain. Luz egia, Johanen lehen da biziko sakea. Hauze du bigarrena. Muy bien, los dos, Gendu dio Goikoetxeari. Aire! Lekerika! Aire! Ara! Ze utz egin duen orain, inoz, espero ez duenean Johanek. Merde! Bai, bai. Tiene la balbertira. Tiene la balbertira, venga. Eta hor da, zen marroiek bizidaz, hor da, zelau tanto txustaz, ondiok aukera daukie, ez txako ez eta ondiok un, eta... Venga, venga, ahora! Eta ostabe, zetien sartu nahi xer. Tanto, joan behar dutela esan dio, Goiko Etxea Lekeritari, kiniela bat behin izan. Hori da, ez, tanto estatu zentau eta... Horain, zazti garrina dute elburu. Bakea, atera du, Goiko Etxeak. Lopezen erantzuna, Goiko! Aire, aire! Xok, torre! Ondo, López! Goiko! Atziando! Lekerika! Tanto azkenean gelditu du, baina erori intzaio pilota hori oso gainera etorri baitzaio. Zazpi eta hamar aspaldiko partez hiru tantora dituzte orain hain urruti ibili diren Goiko Etxea eta Lekerika. Berriro ikusten ari gara jokaldia. Ez da erreta jarri Lekek hainketara gainera gurutzatute. Eta ba, atzerak ajunta horra alda behar modu, baina ezin geratu. Iñaki, venga! Iñaki osa Goiko Etxea den sakea. Venga, biartu, eskatu! Biartu, Zogun nahi! Zatale! Venga, Iñaki! Argia izango da, Goiko Etxea, presa, repatu du paretaren kontra, eta ezin irten biderik aurkitu, amaika eta zazpi, bakarra aski izan da, Lópezek amaika garrena egiteko. Bizkumaiarrek egin dituzte, beste biek baino tanto gehiago, zortzina dituzte. Baiko Ikoetxeak eta baita, Lópezek ere, sei Johanek eta bost Lekerika. Aire! Tortarre! Eskubiz, jartzea erabaki, Johanek. Lekerika. Aire, tua! Bien, Johanek. Eskuaterako da pilota hori, Goiko Etxea, seigarreko horran zain, azer rebotazoa. López. Bera egin dio pilota horrek Lekerikari, ezin. Behar bezala iritsi, amabi eta zazpi oso alde dute hori bigarren joko hau. Seguimos trabajando y creyendo, creyendo, se puede, venga. Bai, momentu horre irure irutantora urbilduako marroiek eta momentu oso importantien ditu honetanto bisek, apur bate bostantoko abantai hau emon eta baia zeta bukatzeko aukeria emotu.
Ez dute erigarren zueta galdutza temango oraindik. Goiko eta lekeek baina lan handiak egin beharko dituzte markagailua irauli ahal izateko. Gora ote dijoa, bai, Goiko koltsoiotza entzun dugu, 13:7 eta gaizki pasatzen ariko den beste pilotari batengana jo behar du Ane Muruamendiarazek. Ba bai, Urko Lekerika, Gabon. Gabon, bai. Sufritzen anaiari begira? Bai, lehengo eta ondo junda, baina hain bigarrena vuelti emonda behorize da sufritzen gabiz asko gainera. Zer ari zaie gertatzen? Ez dakit, lehengo eta pentsio nio harri zabirazia be, da hain bigarrena ba, hor dabiz borrokatzen, baina ezin da behin, da ia onda maitzen man partidu. Ezkerrik asko Urko. Bai, zueri. 13:7, orain arteko alderik. Handiena ez da, horrentxe duten hau, baina garaitan duten kontuan hartuta erabakigarria izan liteke. Lekerika! Aire! Aire! Johan! Aire unai, zarto! Edarki, neurri-neurrian pilotari motea egin erazita 14:7. No te logramos, no hacemos nada. Seguimos trabajando, seguimos concentrados. El saque, ¿eh? Vamos. Venga, ¿eh, Johan? Alta zeien tanto hori egin ezkero, irugarren, setak erabakiko du, otxailaren 18an, egin bikote izango den finalean. Bigarren joko honetako azken sakea izan da, Johanen aldetik. Zularen bila goikotxak edarki. 8. Bai, da, marroientzako ez dakigu ze gertatuko zeta honetan, ez? Baina nahitxe zeta ugaltzi azkenien pasau, importanti hori tanto batzuk eitsi, pare bat iru, eskazentza zinioiek irugarren zeta horreri begire be, bate jokuen sartzen jun, eta ba, konfizantza geisha ze heltzeko, zeta erabaki garri horretara, ba, heltzen bada. Bif! Bega, bazen jaki, bega! Goiko etxaren sakea, López. Corre, aire, aire, venga. Atzeren jakik, Imanol. Dale, tua! Johanek eskatu. Errebese zerreboteatu, eskubiz, ondo inaki, ondo. Iaia, denboradik. Alferrik galdu gabe, hartu eta bota egin du txokoan. Zabalera abiatzen hasita zegoen Johan, eta urruti, oso urruti, Imanol. 9:14. Baitatu dotorea, izendaz lan, posturi aldatu da bene, era oso politxien indagoetantzu. Buskaire! Ordu bete orain, txe! Hora, buskaire! Artira jokatzen hasi direnetik. Goiko etxaren sakea. Laburrago eritu zaio, baina holdatu da erreboteatzeko. Johan! Aire! Leke! Boi! Johan! Ara! Amaitu da, lehen da biziko setoren ondoren jokatu duten bigarrena, eta oso bestelako kontuak izan ditugu. Johanek eta Lópezek irabazi dute, eta kitarako da, joango dira, irugarrenak erabakiko du Winter Serieseko irugarren edizioko lehen da biziko bikote finalista nortzuek osatuko duten. Behar bada dizira handiagoa izan du, Ane, lehen da bizikoak, baina berdin balio dute biek eta irugarrenak erabakiko. Halaxe da, Inigo. Imanol, goitik behera aldatu da bigarren seta. Bai, horrela da kirola, ez? Lehenengoa behiek izan dira jaun eta jabe. Orain guk hartu dugu pixa kontrola eta semifinala orain jazten da. Garrantzitsua zen bigarren seta hau irabaztea hirugarrenerako animikoki ere, ez bakarrik partidua bizirik mantentzeko, animikoki ere bizirik egoteko. Bizia salbatu ber genuen, bizirik gaude, eta orain jazten da semifinala. Zorte honi, Imanol. Gasko. Orain hasiko da final aurrekoa, baina hasi eta bukatu, bere ala egin diteke, Ibon. Bai, ez...
desenpateko zetau askotan ziztu bizitzen juteta, bostantu die bakarrik, oso denbora gitxi moten dagoa joko bat garatzeko edo, baina bueno, Imanolek bibider esan dau, hause ontsiazten dela final aurrekoa, eta ikusteako ba, konfixantza guztixaz doi zela, ba, dana emotera. Azken tantoren errepika ikusten ari gara, Johanek atzeratutako pilota hori, baztertu intzaio lekerik hori, eta ezin izan du pilota saskian sartu, hortxe amaitu da bigarren jokoa, eta hemendik aurrerakoak balioko du. Oso serio jokatu du biarriztarrak bigarren set honetan, eta ez behar bada dizira hondiko tantoak eginda, baina pelota ondo jokatuta bai. Bai, bai, ez, lanerako horraz, gogo danaz, eta bere baliabidik erakusten. Ez dira lehendabiziko seta amaitu bezain pronto, erakutsi izkitzu egun tartuak bezain honak, goikoetxearenak, amar egin ditu, lehen biak amaitu eta gero, eta hiru pilotak aldu. Hobetu ditu, asko gainera Johanek, lehendabizikoaren ondoren, eman dizkitzu egunak, egindako gutxiago zituen, galdutakoak baino orain berriz, 8 ditu eginak eta 6 galduak. Lekerikak egindakoak 172, 5 alegia, eta galdutakoak 118, 3. Gehien, Imanol Lopezek egin ditu orain arte, 9, 175 eta galdutakoak 3 ditu, zenbaki onak. Gernikako jaialdi pilotalekuan gaude, neguko txapelketako lehendabiziko final aurrekoa iritsi da, ikusmin handia zegoen zer gertatuko zen jakiteko, eta pilotariak euren maila erakusten ari dira, eta bete-beteko partida dugu hasi eta buka, oraindik ez dakigu, hirugarrenean zer gertatuko den, baina orain arte ikusitakoaz gustora bertaratu direnak, eta Imanol Lopezek esan du oraintxe hasiko dela final aurrekoa, ea orain artekoa bezain ederra edo ederrako baten bukaera eta emoziorik ere baduen. Bai, ez, emozioie seguruko dau, hori azkeneko zeto hori beti da emozioie gainera publikoa jaskota guztetako, ba, irugarren zetorrera eltie, ba, oso urruitasune eta oso emozio askoko zeta izaten da. Baina ba, klabi izango da, ba, ia lehenengoko seteko joku edo bigarre seteko joku ikusiko egun, ez? Azken baten danak, laurek, laupilotarixek danak motera urtengo dabe, hau xe da azkenen gaukerie, finalera zailkatzeko, irabazlia finalera jongo da, baina, bueno, ikusiko gu zelan jongo dan, ia kantzantzixu epe bere zer ikusixo badauke, partido luzi edo eta, ontsio ikusiko gu danak. Pilotari oraindik minutu pasatxo, gelditzen zaie, baina dana kantxan dira denak ere, hirugarrena hasteko amorratzen izango dira. Publikoa ere euren jazarlekuetan geldirik, ez dute pelotakada bat bera ere galdu nahi. Hortxe da txapa, hori atera da, beraz Johanek egin du hirugarren seteko lehendabiziko sakea. Sakea zaparte, eurek nahi duten pilota plazaratzeko aukera izango dute. Bai, Johanek hor ikustegu lau pasa behin dut ez dagunako, eta ja pasa bat itxeko dabea tanto izango, bueno, bat gehatzeko, ez? Gero ja tanto izango zen, hasi que hori be potutan hartu dugu. Bost tanto egiten dituen bikotea izango da, otsailaren 18 finala jokatzeko prest. Besteak astebete lehenago hirugarren eta laugarrenerako borrokan parte hartuko du. Hasi da, Johanen sakearekin. Ekerika. Uste baino, gorago, joan zaio pilota Lopezi, baina sartu du. Ezin, lehen da bizikoan landak izan ditu, bigarren ere gaizto zetorkion eta bigarrenari ezin tankera hartu Lopezek. Lehen da bizikoa
Goikok eta Lekek egin dute. Bai, Leke eskumia zikusi guaziratik dana moten, horre eskuma horretan gatzakon gasolina dana, ontsatako dau, pelota dana ginipetzeto tal labela eskumia eskogatuko dabela, ba, atakerako eskuma edar horreaz, eta egiz esan, importanti euren pelotiaz, marroiek tantu itxia. Bigarren tantoa, jokatu eta gero, joko dugu, hori zerkia garen gana, López! Errebotea zinaki osakoiko etxeak Johan Sorozabal azpi-azpitik pilotak goiko etxearen erantzuna izan durain botela ez da sartu jokaldi egiteko aukera baina ez du engainatu goiko etxea eta zumai arra hasiko da nagusitzen ondo López Lekerika gutz egin du eskubiz pilota sartu eta erasuan pentsatzen hasita zegoenean dane Aritzerkia, Gabon. Gabon. Emozio nahi izaten dugu eta emozio daukagun honetan ez da? Bai, bostera gainera edo zer alda pasau. Bai, gule peloti ez daukela oso gogoko Iñakik eta Lege, baina oin Johanek eta pelota berri atrako daue eta bai, azepazetan dan. Zuk ze irakurketa egiten duzu, Aritz, lehen seta bigarren aira bat ezberdinak izan dira? Bai, ba, peloti, ba, bigarren zetien Iñakik eta ez daukiak askorik euren peloti bizitxas jokatzeko. Eta horre Imanolek eta oso ondo irakurri dabe partidu eta horri funda bigarren zeta. Eskerrik asko, Aritz. Vale, eskerrik asko. Pelota berria eskatzen ikusi dugu, Imanol López. Eta hori xe izango da, euren bai, taktiketako bat. Usteo eta apurtu itala peloti holan kolpe itza pelotiai da betzeta eta apurtu iakuela eta ba, barrexata da. Ea, biatu horre, behin, ikibazen! Ea! Johanen sakea. Los dos, Buscaire. Lekerika. Voy. Neko zagoa izango da. Eskubiarekin, pelota motelarekin mine egitea, baina lortu du oraingoan bigarrea. Marka jura igoraztea. Bi eta bat, tensio ikaragarria Ibon. Bai ez, igartxe eta tensio hie zelako opari handixe dauen jokuen finalerako zailkapena. Eta ba, dana dabiz, euren dana moten, Hauzek atzokue, aurrean egote jokatu, hauntxe bida be, eta tensiñoie, eta publiko ebe, gora-goraka. Aire! Eko txaren sakea, sartu eginda Johan. Aire! Bakarrek! Lehen darizikoan ezin izan du, baina bigarrenean, bai lekerikak. Johan! Aire! Leke! Boi! López Eskubiz jarri da, zazpiterdian. Bote egin arazi nahi, igarrenera ere iritsi da lekerika eta agintzen hasi, txularen bila, eraman Lópezek goikotxaren txat, pelota egokia izan liteke, moztu, Lópezek sartu egitu, txoratzen publikoa, lekerika, ezkero erma ikutu du, harrapatu Johanek, errebote petik, ipareta egiten alegin du da, tanto, irugarrena, Zer da hau, amairu pilotaka da, bete-beteko tantoa izan da, eta asko balio dezake azkenean goikoetxeari eta lekerikari irugarna egiteko balio izan dienak. Iaia bakarri jokatu du tanto hau lekerikak, pilota zail asko eraman, eta bera joduen eskuinkara izan da erabati garria. Pilota hori López nola jaso duen, hau ere bai. Aze defentsa lan egin duen, atzelari Zumaierrak. Eta azken honetan lekerikaren eskuinkadak erabaki du. Partidako tantori ziragarrienetakoa izan da, zalantzarik gabe. Ikusi berri dugun hau. Bai, eta Leke defentsan eta atakien setonetan itxuko dute. Pelota gatzak erun, errebesaz betxula bota da, Imanolek erun iota, da gero forma bikue, oso txipaute da ikusteako. Nik uste bat bebai, berez ize txapelketik gaitxik bebai, baina Iñaki nazkenengo partidu edizela, eta uste bat beste estra hori be moten dauela horre gaitxik, eta itzet honetan ikusi jogu Leke oso... Hauti bat, hauti, leke, hauti, hauti bat. Bikote eta beste atxedenetan jendea altxe eginda, baina oraingoan ez da inor bere aulkitik altxea.
Bai, bai, ezin hoie nabari da, eta danak ez da benai inogarri du, tantuan zati txiki bat. Aldageletatik ateratzea kostatzen ari zaie Johani eta Lopezi. Elkarri zerresan na, izango dute diur aski, hemendik aurrera nola planteatu datorrena. Eta gustora jarriko nioke Inigo gaur Logan Sorozabali Johanen aitari pulsometro txiki bat bere bihotz taupadak nola doazen jakiteko, izan ere aurrera eta atzera dabil etengabe hemen daukagun korridore pasillo honetan gelditu ere egin gabe partida osoan zehar. Oso ondo, eh? Akata behar ekitia. Oiek, oiek. Eutzi, eutzi horre, venga, basen. Epaileak sartu dira. Iota die mila, txaloak Johan entzat eta López entzat. Aldea ez da ondia. Bitantokoa. Baina aukeren nahiago. Bere baitan izatea, bitantoko koskatxo hori. Ordu bete eta mairu minutu berentxe bete dira. Irudeunda emezko zipilotaka da, jodituzte orain arte. Denak prest. Goikoren sakea. Ea, torri hor, txeke. Torri, torri nahi. Goi, bega ba. Bega, gora. Goikoren errebote, bizkaina. Ondo, López. Bega. Beste bat inakik. Horrengoan errebese. Aldi zandu emoduan. Johan. Bega, zabalako. Goi. Kampora. Barruan sartu izan balu ere Johan bertan zegoen, hor nahastu eginda. Bai, bai, hor hori prezipitago eginda, hor albanen minein barrure eukidau, ustunie barrun mineitzeko, esker paretin ziarre pelotie, botie, einaraz, eta hor pixkate apur bat juneiako burue, hor apur bat prezipitate. Inakik esan dio, unairik gal dezatela bereiek pilota eta honek etzitu dien hori egiteko aukerarik aproposena. Berdintzeko aukera orain Johanek eta Lopezek. Biarriz tarrakatera du Lekerika. Johan Lekerika aldea bada bideten artean askoz motelagoa horiek atera dutena hauz eginda. Era mandu pilota hori Lekerika. López. Errebesez, Goiko Etxea. Atzelariari laguntzera. Goiko toldora joan da. Eta neurketa berdinketa dugun emetan. Iruna. Baitan, azemotza gainera. Zikuen emotza. Gelosei emoteko, baina. Kuturre sartu dakur bat eta gora joako. Traballe. Jokin traballe. Venga, eh. Sake, eh. Lana, lana eta lana eskatu dio Lopezek aurrelariari. Lehen dabitzi Lekeren utx bat, orain Goikoren abigarrena, eta bibikoteak bat egin da markagailuan. Venga, los dos, eh? Los dos busca aire! Lekerika! Aire! Erota zaila zen, Johanek sartu duen hori. Aire! Goiko Etxea! Aire, los dos! Ona! López! Los dos, eh? Lekerika. Moztutakoa. Ondo, Johan. Aire, vale. Txularen bila. Goiko Etxearen errebotea ederra. López oso aurrean. Aire. Nahaztu egin du ormarekin. Lekerika geota zaila sartu. Eta errebote inguruan jarri. Zer izan da. Ona. Ona. Epaileak ara esan du. Eta zalantza den txokora joko dute. Pilotariek entzun egin duela. Esan du Imanol Lopezek. Hau ere behar genuen emozio gehiago emateko partidarik. Ia ikusten bada. Eta argi ikusten ametik. Goiko uste dute bote inote dion Lopezi eskatzeko prest dagoela, baldin eta rota hau txarra izan dela erakusten baldin badute. Eta
une hau aprobetxatu du Unai Lekerikak aldageletara joateko eta saskian ez egita apurtuta zuen pixka bat solte hori konpontzeko. Ez dakit, argitzeko aukera izango duten epaia pelota estaltzen ari baita irudi horretan eta ez dakit besterik erakusteko aukerarik izango dute dugun. Ala balitz, epaileak esandakoak, balioko du Ibon, naiz eta zalantza hondikoa izan. Epaileak eurak ari dira esaten irudi horretan ez dutela ikusten inigo. Ez. Bai. Bai, espada argizpada ikusten irudixetan baian iritzixe mota ben zera, zepita da, ba hori mantendu du bilitzak. Beñat Marko Erkiaga eta Xabat Orue dira epaileak eta hor oso eztabaidarria ematen du. Oso hurbilda bata da beste zen oso hurbilda eta ez da ikusten hor argi. Hemendik ere ez. Erreakzioa ikusi dugu biek aldi berean haso dutela besoa baina txartzat eskatu arren epaileek hartutako erabakiak balio du. Eta lau eta hiru aurretik dira irabazteko bi aukera izango dituzte Iñakik eta Unaik. Unai faltada. Unai barrura sartu da, lehen Ane Murua Mendezek esan duen moduan eta bere aurrelariak ere etzekien nuntzegoen. Vamos, Bator. Venga, Tanto behar dute Goikoetxeak eta Lekerikak bi beharko dituzkete Johanek eta Lopezek. Ba, zulatuta zuen Unai zesta eta hemen jartzen duten zelo moduko horrekin. Konpontzeko Ibon ez dakit zehazki nola deitzen dio zuen? Teipa. Lezeko teipetik dator. Gantxan da Lekerika, tokatzen azteko pronto. Endea zutik, azken tantoa izan liteke nonen atarian. Ja, torri, Azkena edo, azken aurreko izango da. Torri! López! Ez ikutu, eskatu egin dute. Johan! Lekerika! Haide! Johan! Lekerikak sartu diota Johan López Gatoren gainean moztu Atzera Goikoetxeak Gora joan zaio Baina sartu da aukera Goikoetxearen zapukatzeko Txikitzera joan da Eraoan Lópezek Azepilota jaso duen Eta tantoak Laugarren berdinketa dakar Eta azken tantoak erabakiko du ezin emozio gehiago eskatu. Tren! Siniste zina Iñaki Goikoetxearen pilota hori nola pasoa izan duen Imanol López. Abiadura ikaragarrian zetorkion gelditu eutxi Eta tantoari jarraipen ere. Merito ondikoa López jokatu duen tantoa, hauxe da, esaten ari garena. Azken tantoa dau. Joaren txakea luzegia. Oskarrena. Abantailatxoa izan dezake Goikoetxeak ezin baitu oso luze atera bigarrena sartzeko aukera izan dezake. Johan Sorozabalen bigarren sakea. Lekerika. López. Euskaire. Lekerikaren eskuinka da ona, eta bukatu da, Goikoetxea eta Lekerika izango dira otsailaren 18ko finalean, final aurreko ikaragarria, emozio handikoa,
saria ikote batek eramango du, naiz eta biek merezi izan duten. Sí, si no hay arraga, es que no hay aldiz, lo que tú te educaré contra 40 años estadística que está aquí esquigú baina, gaur bezala xe partida handiak eta emozia handikoak izan dituztela hori argitako Iñaki Osako Ikoetxea finalean izango da Winter Seriesoko hirugarren edizioan bigarren aldiz heldu da finalera eta baita Lekerika ere iaz oso gutxigatik galdu zuen Xabi Barandikarekin aurten Arantza ateratzeko aukera izango du publikoa Ibon Aldozabal gustora oso bai ez ikaragarrizko partidu ikusigu partidu bat eduki aldaben gauza danak ikutu tanto politxek, tanto pelote hauek emozinioie oso barditute azkenengo zeta launakoa beti da azoratzen gau gau esan modun egizetan ez izen da ben partidu honek merezi izen dau era horretako partidu izeti dauken esan nahi dana haitxik eta dau esan pertsonak dau zelako kantxan Hende hartetik pilotaria bakoitza joan behalten tokira doaz Lekerikari iaia ez diote biderik zabaldu nahi izan baina aurki izango da hane beru amintia dezekin batera partidari buruzko baloazioa egiteko Lekerika herritarra bere inguruko guztiek babestuta Horain arte aipatu ez dugun beste kontu bat ere badugu esateko izan ere puntista handi bat izan dako pilotari hoi baten berri izan dugu Arkina Xemindarra Bai, Julen Ugartetxea Bai, Mexiko urte asko jokatzeko bertan bizizan eta ontsi ontsi zatu da Gara, eratzen da, berroita amairuan, Dania zabaldu zuen izenean bera antxe aritu zen, eta lehendabiziko tituluak ere, bertan lortu zituen. Ugartetxea mugertza zestapuntako saga handienetako kidea da, Mexikoko garaietan. Fidel Castro eta Raul Castro ezagutu hemen zituen. Eta... Bide luzea egin ondoren, jakin dugu gaur bere eriotzaren berri goi amego lau pilotarien besarka da, behar bada nahi gabe kanpiena Johan Sorozabalek izango zuen amets egingo zuen eta bitiko finala jokatzearekin hemen Gernikan, baina tanto bakar batera getitu da txartelik gabe gaztea da eta aurrerantzean ere aukera gehiago izango ditu Bien bitartean, partidako azkeneko tantoaren errekutakena ikusten ari gara. Aiztotu gintzaio Imanol López pilota. Azkian sartu gabe gelditu da. Bai, igez Johan Eusto de final aurreko engatu zen Del Riokin kanpuen, neko jutuen, eta apena penie deuke, baina bueno, ondioke etorkizun ondixe deuke, eta eta Winter Seriesteko final bat baino gisa jokatzeko aukeri egun. Lantxe ditugu, irabazkeak dugu gailuan, bigotzeko prest. Eta hemen bikote jende ugari bildu da. Guztiak zai. Hora errekinka, eh? Jabe entrenamintu hau ziren bigoz. Ondo jarri. Aritzekin dago ekin. Bai. Eguen ien, saste. Eguen ez da hilirroak oso. Mañana lo
Gatzi da, bestela gran da. Bai. Finalerako pentetan ja, taixuek eta ja. Hemen txeditugu aldamenean, lehenik eta behin zorionak bikote. Ezkerrik asko. Azte nolako garaipena eskuratu duzuen, Unai? Bai, ba, ostra, azkenin partio mozuan antigurten da, hiru arren zeta oso parekatute junda, eta azken tanto ba, guraldea gauzea, zik oso posik. Iñaki, partidan erabat zet ezberdinak ikusitugu. Lehenengoan nagusi izan zarete, bigarrengoan ez, eta hirugarrenean azkenen zuen alde, atera da. Ba, lehenengoan gu oso komodibili geha, gure pelota egin tanto pila egiten genitun, Unai esku izminazke honda egiten, eta bigarrengoan ba, behaiek hasi dira, behaien pelotakin ba, erritmo markatzen, gu jokuz kanpo geuden, inkomodo tanto guztitan, eta hirugarrengoan ba, lau izan da, suertera, nik eukidet lau iru irabazten gindua zela tanto iteko aukera handi bat, ez den lortu, baina bueno, gero suerte eukideu da, ez eta irabaztia lortu du. Epaiak ere ontzat eman du hemen azkena zabalean jotako hori, zuk ez dakit zer ikusi duzun, ontzat eman alduzu zuk ere? Nik ezin izan dut ere ondo ikusi, ezin gondik zuntuk ezan txarra edo izan da, zeba justu iman oltzeon, jueza, dan apitartin zeben, eta ezin dut argi esan ze izan da, baina epaiak ona eman badu, ni pentsatet ondo izango zara. Unai, beste urte batez, bigarren ez jarraian finalean zaude. Bai, hori da, ariak horretin be finalean lu ginen, oso gertu ginen txapelatik, justo ba, tanto bat eitzik galdu enun, da urten babaitzu, zen ni finaletan tanto bat eitzik irabazigu, eta ba, oina finala bat atun dugun. Iñaki, idazten hasita, ez dakit, historia oberik idatz litekeen, Winter Serieseko finalean zaude, zure kiroli bilbidaren azken partida, ibilbideko azken partida, finala izango da. Bai, bueno, politxa, ez da, nik usten dute hainbeste urteta gero, hainbeste partidu txarriketa eta finala hundi importantien ian bukatzia, ba, joan, niretzat hori bada, saiatuko naiz disfrutatzen, sai izango da ba, azkenengo partida delako, baina saiatuko gara aldan honen daiten. Ba mutilak, orain tantorik onena zein izan den ikusi behar dugu, bigarren seteko tanto bat izan da, leke uste dut zuk egindakoa dela gainera, bost eta bederatziko eta zuen laguntza nahiko nuke, tantori hemen txe ikusi dezakegu, hemen ikusten dugunean, zuekea zer dio zuen eta zuekin batera ikusiko dugu. Bai, horre, Imanolek errebesa esbota batzera. Lupe defentzararen tan ba errebesa erantzun dut. Eta partien zier, ba hori, Johan alegin du arataketan. Gaitzu, hor maik hau dut. Zuk nola bizi izan duzu, Tondori? Ni gozo ondo, ni espektadore bezala hona iz, ikusten tantua, golko xatu etu nahi entzaltuaz, biparetaz, ez biparetan tamakar. Nik uste partien ziar pila gota ditula eta oso ondo. Min asko indu partidun ziar, dan digustet partidoan erakustaldea ramandu lagau. Nor nahiko zenukete finalean, bikote? Ba, berriz dugu, bata obesti etor da, ba, guke gure jokuen bigu. Gaurko partiutik, ba, eusatuko hobetuen bidez, lehenengo zeta oso ondaz zigu, baina bigar zeta nik uste da partiutik urten garela, eta finalien ezin dira olako akatzak eukin, hasi que, bueno, oin entrenamintuek gauze oingo astetan, daia horre akatzak zuzentzen magusun. Ba, zorionak bikote eta bain finala prestatzera. Bejonde izuela. Mil esker. Ba, esker gasko. Oso ondo ikusi dut nik Unai, Inigo, ez dakita aditu lanetan agian jargen ezake, baten bat falta denean. Nik bikain ikusi dut behintzat. Da, nik aztea da eta lan gehiago egin beharko du kantxan, lan horietara pasa aurretik. Iñaki Osagoikoetxak, Amar Tantorekin bukatu du, aldutako pilotak berriz, lau izan dira. Egindakoak, egin betik, idu eta amaika. Iparetaz, bi. Moztuta beste bi aukera iderra izan du. Lau eta hiru zikoaztela txaparen gainean moztuta azken tanto egiteko, baina Lopezek eutxe egin dio eta azkenean estadistikan bi pilotarekin bukatu du moztutakoen artean. Johanek egindakoak 8, galdutakoak 6. Ezadaz, 3. Txokoan guztiak eta atzean errebote inguruan beste 3. Biparetaz bat. Ekerikak egindakoak 10 eta galdutakoak 5. Dezente gehiago egindakoak galdutakoak baino. Atzean 5, erdiak, biparetaz 4,
benetan ederrena ikusi berri duguna, eta mozkotako bileta batekin ere lortu du amargarrena. Manuel Lópezek ere amar egin ditu, Goikoetxeak eta Lekerikak bezalaxe, gehienak atzean. Dejadaz bat egin du, moztuta beste bat, eta okerezpanago, han gure lankidearekin egiteko moduan da unionetan, tanto bakar batez galdu duenetako pilotarietako bat, Imanol López. Bai, Inigo, hementxe daukagu bikote galtzaia. Imanol, ez da posible izan, baina zeneukaten guztia eman duzu kantxan. Hori da, hori bakarri dakigu egiten, ez? Kantxar ateatzen, ahalik eta espektakulo gehiena ematen, eta batipat gozatzen eta jendeari gozatu aratzen. Imanol, lehen nengo setean eurak izan dira jaun eta jabe atxeneko elkarrizketan ere zerorrek alaxe esan diguzu, bigarrenean txipak guztiz aldatu duzue. Ba, egia zan ikusi ditugu lehenengo partiduko akatsak, eta bueno, garbi geneukan, ba, bueno, ze joku egin behar genuen irabazteko, eta horrela izan da. Oso gustora Johanekin, ikusi da izugarrizko evoluzioa egin duela txapelketaren zehar, eta bueno, hemen politena da, oparo diguna polita izango dela. Johan, hoy no ha podido ser, decía Imanol, que has jugado un gran campeonato y que tienes muchísimo futuro. Yo te quería preguntar primero por el análisis que haces del partido de hoy. Que el partido se va por un detalle, creo que hemos luchado muy bien con Imanol, que hemos hecho un gran partido y así es. Espero que un día va a caer de mi lado, pero así es. Es un placer jugar con Imanol y contra Goico la última vez y así. Johan, todo se ha decidido en el último tanto. ¿Qué pasaba por vuestra cabeza? ¿Qué habéis pensado? Que hay que aguantar el tanto, hablar con el compañero y luchar hasta el final para que caiga de nuestro lado. No ha podido ser y así es. Y Manol, antes de comenzar el tercer set, te decía, trabajé. Hay que trabajar sí, sí. Y trabajar. Creo que estaba la táctica del campeonato y creo que hemos perdido un poco en el primer set y hemos dicho que hay que seguir con esta y no, nos va muy bien y hemos luchado hasta el final y así es. Pues aunque ahora estáis tristes, enhorabuena por el campeonato que habéis hecho, Johan, eta ánimo. Gracias. Imanol, zorionak egindako txapelketa guztiagatik, bai kantxan eta kantxaz kanpo erakutsi diguzunagatik eta bejon deizula zuri ere gaur galduarren. Eskerrik asko. Ostegun barru itzuliko dira Gernikara. Johan Sorozabal eta Imanol López hirugarren eta laugarren postuak bereizteko jokatu beharko duten partidurako. Aste bete geroago etorriko dira igandearekin batera finala jokatzera Goikoetxea eta Lekerika. Norturen kontra datorren astelenean jakingo dugu, alde batetik Erkiaga eta Ibarruzea, bestetik Olaran eta Del Rio. Neurketa hori irabazten duena izango da Goikoetxea eta Lekerikaren kontra finalean jokatuko duen bikotea. Besterik ez, eskerrik asko Ane, eskerrik asko Ibon. Zauei. Datorren astelenean gaur 8 berriz ere Winter Serieseko final aurrekoa hemen Euskal Telebistan. Agur, ondo izan. Agur, pasa.